Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure aintzaren betiko etxea, harri biziz eta bereziz eraikitzen duzun jainkoa, ugaritu zure elizari emandako doaiak, zeruko Jerusalen gero eta handiago egiten joan dadin beti, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Galaziarrei egindako gutunetik. Senideok, guztiok jainkoaren seme alaba zarete, Kristo Jesusengan duzuen sinismenari esker. Izan ere, Kristogan bataiatuak zeraten guztiok, Kristos jantziak zaudete. Ez da jadanik, bereizketarik, juduaren eta judu ez denaren artean, esklabuaren eta librearen artean, gizonezkoen eta emakumezkoen artean. Zuek guztiok bat baizerate Kristo Jesusengan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jainko biziaren egarri naiz. Jainko biziaren egarri naiz. Jainkoaren egarri naiz, jainko biziaren egarri. Noiz iritsiko dute naiz jainkoaren aurpegia ikustera. Jainko biziaren egarri naiz. Bidali zure argia eta egia gidan azatela, eta eraman zure mendi santura zure bizilekura. Jainko biziaren egarri naiz. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus Jerikon sartu eta herrian barna zijoan. Bazenan Zakeo izeneko gizon bat, zergalari buruzena, oso aberatsa. Jesus zein zen ikusi nahirik zebilen Zakeo, baina ezin zuen jendetzagatik, txikia baizen. Laisterka aurrera joan eta piku ondo batera igo zen Jesus ikusteko. Handik igaro behar baitzuen. Jesusek toki hartara iristean, gora begiratu eta esan zion, Zakeo, jaitsi berehala, gaur zure etxean gelditu behar dut eta. Berehala jaitsi zen eta pozik hartu zuen etxean. Hori ikusirik, denak marmarka hasi ziren. Pekatari baten etxera joan du kostatuz. Zakeo kordea, zutik jarrita esan zion jaunari. Jauna, nire ondasunen erdiak behartsuei emango dizkiet, eta inori ezer ostura diot, lau alako bihurtuko diot. Jesusek esan zion, gaur iritsi da salbamena etxe honetara. Hau ere, Abrahamen ondorengoa baita. Izan ere, gizonaren semea galdua zegoena bilatzera eta salbatzera etorri da. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko egun honetan, Elizak ospatzen du San Pedro eta San Pablo apostolu santuen basiliken sagaratzea, dedikazioa. Eta halako garrantzi ematen zaio Elizaren dedikazioari. Eta nola baite gogoraziz Eliza fisikoak, hau da, eraikuntzak ze garrantzia duen. Egie da, eraikuntza baino garrantzitsuagoa dela kristau guztiok osatzen dugun esan genezake edifizio espirituala. Denon artean
halako eliza osatzen dugu, denok gara elizaren partaide, elizaren harri biziak izango bagina bezala. Baina horrek ez dio kentzen bere garrantzia edifizio konkretuari. Kristauek fedez, bere borondatez, sakrifizioak eginez, jainkoa bertan egoteko eta bere sakramentuak ospatzeko leku bat egitea. Hori gauza oso baliotsua da eta jende askoren fedea eta sakrifizioa adierazten duela. Horregatik, gure elizetan ospatu dezakegun bezala, eliza osoan ospatzen dira importanteenak. Eta esan genezake, lau basilika nagusi daudela, laurak erroman. Oain berri xamar, ospatu ginen Lateranuko basilikaren dedikazioa. Eta hain zuzen ere hori da Erromako importanteena. Ematen du San Pedro beharko lukela, baino berez aita santuaren edo Erromako apezpikuaren egoitza Lateranoa da. Horregatik ospatu ginen, oain azaroaren 9an, solen bidez, festa bezala. Eta gaurkoan ospatzen ditugu San Pedrorena eta San Pablorena, hain zuzen ere. San Pedrorena berez Vatikanoan dagoena, eta munduko tenplurik handiena, eta bertan San Pedroren gorpua dago, aldare nagusian azpin. Eta bestean, San Pablorena, garai batean, Erromako, esan genezake, arresietatik kanpo dagona, horregatik ala deitzen zaio extramuros, fuori de mure, arresietatik kanpo dagoelako, eta San Pablo dago lurperatua, eta beste basilika handi badago, eta gaur bi horiek ospatzen ditugu. Alde batetik, lehen esan dedan bezala, tenpluaren garrantzi hori gogoraziz, eta tenplu horrek adierazten duen fedea, nolabait ere mirestuz eta eskertuz, eta bestetik ere apostoluekin gure bat egitea, gure elkartasuna, gure solidaridadea nolabait ere indartuz. Lokarri hori guretzako apostoluak ezinbestekoak direlako, eta San Pedro eta San Pablo gizurgarrizko garrantzia dutelako gure fedean eta gure elizaren formazioan. Gure zerbitzuari dagokion eskaintza egitean, jauna, zure bihotzonari dei egiten diogu. Zaindu ezazu osorik gure bihotzean. Pedro eta Pablo apostoluen misterioari esker jaso dugun egia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Zuk, betiko hartzai horrek, ez duzu bertan behera uzten zure hartaldea, baizik eta zure babespean zaintzen dezu beti. Zure apostolu santuen bidez, hauek zure semearen ordezkariak dira, zure hartaldeari hartzai eta zuzendari izateko emanak. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gorazarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri egitzazua da santu hori ardu hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta jan guztio kontatik hau nere gorputza data zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio gontatik, haun ere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta Salomenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizian irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia santuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore saitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure zurregetza, zure gospete indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen, jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko begatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko begatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko begatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko bekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoioz. Zerutar ogiaz janariko dezu jauna zure herrian. Pozu dadia gidari eta zaintzai eman zenizkion Pedro eta Paulo apostoluen oroitzapena egitea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituaren bedinka zaitzatela jainko guztiak nagaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari.